Audio estereon da? Bai, ez? Iu, gabon, gabon. Aupa Gabon, Mouz, ongi. momentu bat, jarriko jat filtro txiki bat. A ber, zer gertatu hemen, momentu bat. Lasai. Neukean hau aktibatua, nolaek, erreproduzio automatikoa YouTubeen eta orduan asidek urrengo kanta. Sartuko jat puerta de ruidos txiki bat. Vale, abitzintza momentu baten. A ber, orain? Perfecto. Ez, justu entzuten de pixkat fondoko soinua, orduan hori kentzeko sartu da filtro bat. Baina, bestela, perfecto. Zemoz? Suposatzen dut gitarran izanen dela kentzen aldut, baina, bueno, orain kendu bali mauzu. Nik uste dekela hori, sonido original para músicos activado, desactivado horregatik. A ber, orain? Oain etziok, egiadeko oain ez da gola. Gitarran da, bueno, pues hori jarriko dut gitarra hartu gara delikan eta listo. Vale, orduan neuken duko jatago bitartean. Bueno, ze moduz, euki dizkiagun bi odisea txiki hauek eta gero. Guain funtzionatzen badu, nahiko ongi dago. Bai, momentuz nik uste baietz. Igual, ahotsa, adar maiak azken proba bat itzeitzak momentu. Bai, a ber, Bai, ongi. Bai, ongi. Igual, pixkat gehiago igo albaek.
Igo? Bai, pixkat. Gaur margena badut igotzeko eta bajatzeko, osea, Vale. zuk erran behar dena. Bai, nik uste hor ja hobeto da. Hola, bueno, tximaz, pixkat elkarretzetak hasi horretik, atzo egon ginen, ordu eta piko egon ginen saiatzen pixkat hau Bai, bai. martxan jartzen, ze azkenean bakoitzaren setapa, edo, bueno, bakoitzaren ekipoaren arabera, egin behar dira gauza batzuk edo beste batzuk, eta, bueno, uzen kasuan biderik komplikatuena hartu behar izan dugu, baina lortu dugu, hemen gaude, Bueno, entzute zaigu, eta hitz egiteko prest, nahikoa da. ez? Bai. Ados. Bueno, azteko pixkat, igual hasi aurretik ja gauza konkretu gautan, entzun ditu bi kantak, bai, Bisonteren justu baina gaur atera dezuen diska Bai, berriko hoixe. kanta hori, eta baita entzun diagu kurkumako beste kanta bat. Bueno, nik egia esan kurkuma pixkat entzun aldi izan diat, Bisonte asko ez, baina igual bai zaretela talde bat, hola, stonerra eta stonerretik metalea dagoen tarte hortan edo mugitzen zeatenak, edo euk nola E, definitiko dituzke bi taldeak. kurkumaz ari gara, suposatzen dut. Bai, nik kurkuma gehiago entzun diadalako. Bai, e, bueno, bai, stoner kutsu bat badu, Mhm, hori garbi dago. E, ez dakit, azkenean bakoitzak bere musika etiketatzea nahiko zaila zaten da. mhm. Guk erdi broma modun erraten dugu psikorroka dela, baina bueno, bai stoner asko daukala eta gero, bueno, post hardcorra edo post zerbaitetik haunitz ere bai badu. Bai, ez? Eta ez dakit, horixe. Mhm. Eta Bisonteren kasuan, igual, oraindik eta gogorragoa, ez? Ja, Bai. E, hardcoreagoa edo... Horixe, bai, hardcorra eta metal antartin segun kantua igual hardcorragoa izanen da, eta bertzatzuk metaleroak, baina, Mhm. bueno, bai, gutxi gora bera hor tarte horretan. Ados. Bisonteren kasuan, bai, pixkat koinan erraten dugu rural hardcorra egiten dugula, azkenean gu herrikoak era, eta, bueno, pues... Eta izenaren nahiko rurala, ez? Bisonte. Ja, Eta, bueno, hau, berez, ez gaitu gaur asko sartuko korkutekin, sentitzaiate korkuteko ire taldeki dengati, baina, bueno, promoa egiteko aukera berdina izango berez, baina, hori, aipatu behar diagu, horratzean piano batzuk, teklatu batzuk dauzkakela, eta korkuten, hori, gitarra jo beharrean, teklatuak inertzia izela, ez? horixe. Bueno, korkutzen talde bat ja aspalditik antzegona, eta bueno, abeslari batekin, eta hori, eta ni sartu nintzen duela urte bat. Mhm. Azkenin, pues behin pare bat aldiz abeslari gabe gelditu ziren, eta bueno, azkengo desizio izan zen, pues bueno, egin barru instrumentala, eta gehitu harri sinte bat. Eta bueno, hortxe nabil, baina bueno, hori urte bat daukagu, orantxa segira diska grabatzen, Mhm. baina gainikan nahiko berria naiz talde horretan. Eta zer rollotan mugituko zeate? Edo ze... Bai, haure bai pixko da, ez dakit, metalan kutsu handia dauka, pues gero post-hardcoreare bai, ez dakit, azkenan, bueno, diferentzia unitzekin, baina, bueno, kurkuman, ez dakit, badula antza kurkumakin. Mhm. Garbi dago kurkumak pues, agotxak ematen dion bertze pues, karakter hori ez dula, eta, bueno, baino bai rollo aldetikan, pues, metala eta post-hardcorean tartin, nahiko generalil, nahiko ritmo lasaia, gero baitu puska hardcoretagoak, baina, bueno, Mhm. ez dakit, hori entzun beharra dare bai, eta, bueno, bakoitza garen du. Ados. Bueno, momentu txiki batean, jendeak ez dago ikusiko, ze ahaztu zaidak txuleta irekitzea, listo. Ja, galderen txuleta hemen eskura diat. Baina, galderekin hasi aurretik, ja pixkat sarrera batzela aipatu dizkiago hori. Sarreran entzun dago kantak eta pixkat ire taldeen nondik norakoa. Baina bain, nahiko nikek pixkat eure burua aurkeztea, esatea gehien bat hori. Nongoa izen, ze harreman eukiduken musikakin, noiztika izen musikaria, nola zintzan, eta bueno, hor ja pixkat euke kontatu nahi duken eraino. Vale, bueno, ez nuke sobera rollo sartu nahiko hortan, ontan, baina bueno. Astia nahiko daiago, así que nahi dikena,
A ber, ni hasi nintzen, ez dakit zenbat urteta, baino 10 urte inguruan edo, bueno, pues tipiko guretako asko zela, pues bueno, solfeo klaseak ematen eta pianoa ikasi nun. Eh, eman nituen, ez dakit, 5-6 urte edo, eta ja pixkot elegituar izan du nun, pues ikasketakin jarraitu edo konservatorioan asuntuan eta hola, eta hor utzi nun, bueno, ez utzi nun pianoa jotzeaz ez, baina bai hori ikasteko hori ikasteaz utzi nun. Eta, bueno, pixko segitu nun, pues nire kontu. Oanikan klaseak ematen, pues maitxu batzuk eta hola, eta baina, bueno, ja pixka bat hori, afizio moduan. Eta, ez dakit, 19-20 urte inguruan edo, azkenean nik, bueno, pianoa sinitzelikan ikasten, duda unitz izan dituen ze instrumento ikasi. Ni txikitatikan beti itxan pues, mamatu dut musika pila bat, eta nahiak ere bai akordeona jotzen zuen, eta nik duda asko izan dituen. Baina gauza da, pues bueno, ez dut erra, ni Donestekoa naiz. Orain Irunen bizi naiz, baina bueno, Donestekoa betitikan, eta Kara, azken finean, han ez da hiri batean bizitzea zara, eta hango musika eskolan pues, ematen ziren instrumentuak. Claro. Eta nik ikasten, elegituar izan duenean, noski bazagon posibilitatea, pues, pianoa, akordeona eta txistua edo horrelako zerbait. Ez zegoen gitarra klaserikan, biolina ere bai gustoko nun, musika klasiko desente haitu dut, eta ez duen posibilitatea hori, eta bueno, sobera pentsatu gabe, pues, bueno, piano ikastea hasi nintzen. Hombre, hiru aukera horietatik igual pianoa gehien gozagarrina igual izan daiteken ume batentzat, ez? Akordeoia, txistua... Ja, gainera oroitzen naiz, bueno, azkenean, nire naia zarragoa zen eta akordeona jotzen zuen, eta nik itxean, pues, egunero akordeona hitzen nuen. Eta oroitzen naiz, solfeoko klase batean, pues, maixua hasi zela pianoa jotzen, eta arranun, joder, ze guapo, tío. Claro, jotzen zuen, pues, ez dakit ze jotzen zuen, igual etzen zanen kriston komplikatu gauza ez, baina gustatzea den pila bat, eta aranon, nik ez duena akordionarikan ikasi, eta txistua, ni pa la hostia. Hoendik eta gutxi gago, ez? Eta, pues hori, hola sinitzen, pues, pianoekin. Eta, bueno, arra dute mazala gero azkeni utzi bar izan du, no? Pues, ikasketa asuntoan gatik antabla, eta, bueno, pues hori, ez dakit, nahizuko altzen zadinakin, baina sinitzen hori, gitarra ikasten. Lagun batek utzi zidan gitarra bat, mitiko akademi gitarra eta ampli bat. Asko hitz egin da horri buruz hemen, baina, bale, hori gero aipatuko hori. Aditxutut 5 edo 6 edo dela, azken aldean ez dut entzun, ez du nahi kontaminatu pixka bat, baina pues hori, utzi zidan, gaina sortatu zen, pues, ni fulana hitzen, eta utzi nuen belauna. Eta horan pasa horretzen dituen egun batzuk itxian, eta lagun honek, ja, pues, erosizun bere garaian gitarra, baina ja, etzun nahi jo, eta erantzun, venga, maten dizut edo zerbait jordan duzean, baina ez nahi zoritzen. Eta, pues hori, guatzan itzela kieto, hasi nintzen gitarrarekin pixka txapurreatzen. Eta gainarra nun, ez dut begitu ez deus, bakarra nola afinatzen den, afinazio estandarra nola den, eta bertze guztia egin behar dut, azkenenik badakit pixka bat, badut base bat musikala, pianoan kontrolatzen dut, eta egin behar dut, bertze... Eta hortikan hasi nintzen, pues hori, incluso akorde basikoak atena nituen nik inok esplikatu gabe erraten, jode, pues hau da do bat, hau da ez dakitze, eta hola. Eta hori, bueno, pues azken sartu nintzen pizkaia gitarrekin, sartu genuen ja, pues, zera aitako talde bat, eta orduzkerotikan, pues bueno, gaur arte taldea baino gehiotan ibili naiz, eta orain nago, pues horretan, komentatuko 3 talde gaitan. Ados. Claro, hori imaginatzeiat desenteko bentaja daikela, ez? Aurretik ja baldin badukak musika, adibidez akordeoan nola sortzen den baldin badakik, claro, gero gitarra hartzerako orduan errazago da, ez? Incluso eskala bat edo zer gauza, tono, semitono hori oso argi ukizkero, ez da? Bai, bueno, azkenin zu balimakizu, bueno, erramazala, ni behiratu nuen bakarra izan zen nola afinatzen den. Bertzela afinatu nuen zanen nuen, beta sabe. Eta hortikan, pues ikusten nota bakoitza zein den, pues ja, joan, pues hori, eranduzun bezala, pues eskalak egiten, eta akordeak, eta horrela. Baina, momentu hartan erran nuen, ez dut
gerogo urte batzuk gerogo izan duen tentazioa, klase batzuk emateko eta baina horra non. Egin barrut nire kabuz gitarrena, azkenenik hau egin barrut afizio modun eta ez dut nahi, entre comillas, kontaminazio hori ez. Azkenin urte piate eman dituen pianokin eta etzena puntuak garaten zula, bai, bakit irakurtzen partitura, bakit jotzen desente gauz, baina jartzen ditzen konposatzen zerbait eta kostatzen zian pasada bat pianokin zerbait berria egitea. Eta ez du nahi horretik pasatu, pues, eta desizio egan zen hori. Eta horrezkoetik, pues, bueno, ja pasazain dire 20 urte. Eta autodidakta total, gitarrekin nahiko txapuzero, baina, bueno, ofizio moduan erramazala egiteko eta ongi pasatzeko nahiko eta sobra. Ados. Bueno, esan dek azken aldean ez tekela gitarrezketa ikusi, baina, bueno, bintzat ikusi bat dimaituk batzuk badakik lau ataletan bezala banatzeiatela mogi dau. Azken aldean esatea den bezala normalean laugarren atalera azken aldean ez nauk iristen. Zeia aurreko ataletan nahikoa hitz egiten diagu. Eta berez, bueno, laugarren atal hori dek igual pixkat mamia gauzak asko zekatek, ez? Baina, bueno, total, igual laugarrenera ez gaitukela iritsiko gaur ere, baina, bueno. Horregatik teknikan atala pasatzal dugu eta morbora joan, Osea, ni azkenin ezinko dut deus erakutsi gitarrakin, baina, bueno. Hori sobre la marcha ikusiko diagu zenbat luzatu gaituken ataloako itxan. Bueno, esan nahi atenek hau dekela sarrera txiki bat ja lehen atalean sartzeko eta pixkat konposizioei buruz hitzketan hasteko, orduan. Hemen galdera ezberdin asko zezkat, orduan lehenengo galdera da normalean ia guzti egiten kontuadek Twitch entzio gaukera bat Amazon Prime izan ezkero hilabetean eman aldiok ire Amazon Prime sortzaile bati eta horrek esan nahi dik Prime bakoitzeko niretzat 2 euro terdi horrelako zerbait, ez tek diru asko, baina bueno, azkenean sortzaile laguntzeko era bat bezala. Eta justu lagun bate bialduziak eta nik premio bezala zekat jarrita jotakeko soloa. Jotakeko solo hori aioan asidek sartzen eta horregatik moztu dira gauza. Baina, bueno, esan bezala, normalean beti... Bueno, pues 2 euro terdi geixago. Hori, exactamente. De hecho, nire asmoak aurreko urtean eginean, aurten etzegean noiz iritsiko nauken, baina iriste baldin manauk berriro ere, beste bat. Biak beti matera tortzik. Abentu bat ezagetik agarrazia bat ezagetik. Jodiat gainera garbian, ez bate ondo entzun, baina, bueno, eskerrik asko, Jose. Onja 5 euro gehiago, alo tonto. Hori, nire asmoak egitea beti aurreko urtean eginean, eta berriz iriste badituk nire asmoak egitea zozketa bat. Interneten aurkitu daiteken gitarra merkeena ez bada merkeenetakoa, zozketatzea. Oain bai, inork ez baldin maziak dirua arpegira bota nahi, goazen galderarek. Normalean, zuek sortzerako orduan, ze prozesu hartzezue haudek. Lehenengo riff batetik azten zerate, melodia batetik azten dek kanta, letra batetik azten dek kanta, nola izan oideke prozesu hori? A ber, Bisonten kasuan, adibidez, nahiko erresa da musika da pinon, da riff bat eraman edo bi riff eta horri bateria bat atoa hostia sartu eta ahotsak eta listo. Osea, hor ez dago
zero komplikazio egiten dugu. De hecho, hasi ginen garaian, pues, ensaioko bido hiru kantu atetzen gintuen, edo, osea, zen en plan hola. Orain gutxi saiatzen dugu, eta, baina, bueno, hor ez dago, bai, da riff batetik atera, edo bi riff, eta jazta horrekin egiten dugu estrukturat, eta listo. Eta hasita bukatu kantu motxak. Kurkuman kasuan ja nahiko komplikatuagoa da, kurkuman, bueno, euneko 80 nuke nik egiten dut, bai gitarrak, bai bajoa eta bateria eta dena, eta gero eneko abeslaria pues, etortzen da nire lokaltxora eta sartzen ditugu ahotsak eta jara ematen ditugu ez euneko eunea, baina bueno, praktikamente kantuak eginak. Lokalera, ez? Hori da, hor gainera azkenin ez dugu denbora esente izaten gelditu eta bertan konposatzeko, egin izan dugu, jan batzuk eta pixkat hortikan grabatu eta gero hori ja etxean desarrollatu. Baina, bueno, gehiena da pues, nire pedradak, itxin etortzen zaizkitenak eta autoordenagailua beteta ideiaz, eta bueno, hortikan joaten naiz berreskuratzen gauzak eta horrela. Eta bai, bateria eta bajoa eta dena nik, karo, gutxi gora bera, gero tortzen da bajistat edo bateria eta bertze kontua da, azken finean, pues, baina, bueno, base handiena eramaten dut etxetikan egina. Momentua proposadek hau galdetzeko, ze esan dek hori eguneko handi bat konposatzekela kurkuman. Bueno, Bai. kurkuma eta orokorren baita bisontere, baina zer dek, demokrazia ala diktadura. A ber, hau da, lehenengo galdera morbosoa, ez? Bai. Bueno, komposizio aldetikan kurkuma nahiko diktadura da, baina ez diktadura horrela behar duelako. Zeba nik uste bertze partaideek bai eskertzen dutela azkenean pues lan bat egina eramatea. Eramatzala ez dago denbora soberarikan eta ja kantu eginak ensaiatzeko ere nahiko lan izaten dugu batzutan eta orduan pues bai, ez dakit hori diktadura bat den edo Segun... hemengo monarkia, bueno, demokrazia parlamentaria monarkiko bat, ez dakit. Eta ero haunistan gertatzen dena, izaten da, eta hemen diktadurak ematen dio buelta, nik eramaten dut ideia bat ja prestatua. Azkenean gero, azten dena jotzen, eta hor bertze matiz batzuk hartzen dituzu, ez da zu itxen bakarrikan egotia bazala. Eta nola lehenagotikan ideiak bota dituzten, osea, bidali dituzten, zaten dut nahiko pelea gero honekin irri ginen duten, kurkumako partaida, baina nahiko pelea izaten dugu gero aldaketak egiteko. Azkenin, ohitzen zera zerbaitera, eta karo, ni ohituan nago etxean, baina gero ensaiolekuan aitzean erraten dut, pues hemen egin marko izateke hau edo hau, eta hor bai izaten dugu, hor bai sartzen da demokrazia bat erranen genuke. Eta hor normalen izaten da alrebes. Beraiek nahi dute utzi dagon bazala, eta igual nik, edo bertze batek ere bai, nahi du aldaketatik, baina ja, beharria ohitua duzu kantu horretara, eta zailagoa izaten da aldaketak egitea. Azken aldian egia da, hasia ginen kantu batzuk egiten, eta hain naiz saiatzen pixkat denak involukratzen gehiago. Bai nik ere bai ideia bat eramaten, baina pues igual bateriari bidaltzen diot kantua bateria gabe. Nik prestatu dut itxean bateria bat egin, baina bidaltzen dut gabe. Venga, sartu hemen nahi duzuna. Horrelako probatik egin ditugu. Eta igual erratzen dut, hau mola un puto huevo, baina bertze puskau begira nik ze sartuan nuen, eta hortikan pixka jokatzen horrekin. Ez dakit, oain arte izan du da, pues hori, erran bazala, eguneko 90 nire aldetikan, oain gustatuko ditzaia daki pixkat gehiago partizipatza, baina bueno, alden modun, azkenin erran bezala afizioa da, prisarikan gabe eta lo que surja. Ados. Bai, a ber, nik uste esan deken hau nahiko demokratikoa dela, ez? Azkenean, eta hau, ja, 50 piko elkarrizketa eta gero, askotan errepikatzen hau neu ere, ez? Baina nire ustez dek normala dek egotea pertsona bat taldean, bat edo batzutan bi hori lan kompositibo edo sortze lan handien egiten dutenak edo alde batetik gustatzen zaielako edo errestasuna daukatelako horretarako edo inspiratua daudelako edo dena delako arrazoiengatik, ez? Eta hori nik uste talde batean gauza normala dela.
nire ustez demokrazia diktadura zea hori zeok, claro, eramate baldin maek, adibidez, ia izez, gehiena sortzen duen pertsona, eramate ditu gire ideiak, eta ezago irekita ideia horiek nolabait ere aldatzera edo, eta izan berdik, ba hori, hau jo behar dek, hau jo behar dek, hau jo behar dek, eta listo, eta ja dena inaziok, ez? Da, bai, hori nire ustez talde batean, hori, diktadura izan Erran barra da, daiteke. partzialki, eta ez dakit hau harriak nire bururi botatzea den, baina partzialki horrela dela, baina esplikatuko dut. Nik egiten dut ideia bat, eta azkenin, hortikan gelditzen naiz hiru detailekin. Eta erraten diet, begira, hau, hiru detaile hau nahi dut horrela izatea. Eta bertze guztia totalmente abierto. Bueno, eta bertze horiek ere bai, aldatzen albali maira, problema ikan gabe, baina, iruditzen zait dela, pues, gauz karakteristiko bat ematen aldionan kanturi, gustatzen zait hori mantentzea, eta bertze guztia totalmente irekia. Bai, eske, a ber, claro, eske hor baita ere, ziok pixkat borroka, ez, geure egoaren, esan nahi dat, adibidez, nik nire taldean sortu nian kanta bat, kanta berritako bat, eta gugite hau metalcore edo nahiko musikako gorra, ez, orduan breakdown guztia dituk 0-0 eta kitxo, ez. Orduan, einean breakdown bat, uala kolore askorekin. Ban, oso matxako jaek, baina zezkak bemol 2, kuarta bat, gero derrepente aldatzen duke mag 6 batera, eta nire zeuan, hau ezin dezu aldatu. En plan, erritmo aldatu nahi dezue, ados. Baina saiatu nahu, egon induan orduak ateratzen akorde, bueno, bi akorde dituk, baina kolore askokin. Egon induan orduak hori ateratzen, eta orduan niretzatuan horren sortzaile bezala, hori, irekitan eok, adibidez, erritmikoki zerbait diferente egitea, baina akordeak hauek izan berritek. Zergaitik, aurretik egin diagun horrekin ezberdintasun badaukalako da zerbait berria dalako talde barruan, ez? Horran, bai, hori da. batzutan zaila, ez? Zer dan diktadura zerrez, baina, bueno. Nik problema komila tartean dut, hori gertatzen zaitela inkluso baterian ritmo batekin. Nik pentsatu dut, gitarran zati bat, bateria horrela jamardula, eta eskatze dut bateriari. Hau errespetatu, horrez. Edo nahi bauzu probak egin, bale, baina nik uste hau horrela behar dela izan. Eta, karo, hori da, bueno, a ber, ja, hola da taldea eta ulertzen da, baina, bueno, hori orain, por lo que sea, bertze bateria batekin hasi ezkero, ostia, pues igual zaten da txoke pixko bat, ez? Eta bajoakin berdin, eta ez dakit. Ahotsan gutxiago sartzen naiz, azkenin, abeslarien mundua, bertzen mundua da, baina, bueno. Bueno, vale, orduan diktadura demokratiko bat, ados, guazen urrengo batera. Por cierto, hemen, etorridek Gazbow 666, etzakiat, izen hori, ez erresateiken. Bai, hori bisonteko abeslaritako bada. Esateik, aupa uz, izan daik bere komentarioa txatean. Vale, pixkat... Twitchen modernizatuagon bakarra da, oza, que berez gain ez dut inor espero. Bai aipatu diagula, hori, normalean igual riffetatik eta ateratzen dekela, adibidez, bisonten, eta baita ere aipatu dek hori, igual, etxeko lan gehiago dagoela lokaleko lana baina, ez? Agian kurkuman, bisonten esan dek bai lokalean asko ateratze guala bere gara. Bai, bisonten gehiena izan dua lokalin, eta bisonten inkluso egin izan dugu, venga, bateriak sartu ritmo bat, ahotsak gainetikan, eta ero, bueno, gitarrak irukinta sartu, eta listo, eta horrekin kantua, osea, ez dela ez da gitarra riff batetikan atera kantua, hori, bueno, irekia, nahiko irekia. Normalean bai riff batetikan hasten da, baina, bueno. Teoria musikalik badakik, eta ala bada, imaginatzeiat baiet zerbait, ez? Hainbeste urte solfeoan eta hola jardun da. Bai, azken finean, badakit teoria, baina hitzak berak erraten du mazala teoria badakit. Pero hori praktikan eramatea, igual pianoan bai errexago, baina gitarra jodido. Bai, behin zerbait egin ezkero, hau niztan pentsatzu da beste egin dut hemen, ez? Eta badakit zer egin duten, baina ez naiz kapaza
igual batzutan bai, baina oso gutxitan erabiltzea teoria musikal hori gitarran zerbait sortzeko. Bai, nire galdera urrengoa guan hori, en plan, ea noizbait lagungarri esan zaiken, adibidez, A zati bat daukak, B zati bat daukak, biak lotu nahi dituk, nola lotu aldizkiat, ez? Eta adibidez horrelako kasuren batean, erabilgarri izan zaiken. Bai, ez dut aramar behin ere zetz, azkenin, hori, uste desientetako base hori badaukat, eta igual nahi gabere egiten dut, baina egia da, sortzeako momentuan, askotan ez dakitela ze egiten ari nahi zen. Igual bai ritmikoki, azkenin nire naiz, gehiago ritmikoki gauzak egitea gustatzen zaitena, hortikan igual baterian asunto egita ere bai, baino harmonikoki pentsatu barra dut. Ze egin dut hemen, eta badakitze egin duten, eta, jode, karo, honengatik enkajatzen du, ez, bai, mino berez inkapaza. Pianoakin bai, eta ez sobera ere, ez, Lehenago horran dute mazala, azkenin pianoekin, lehenengo urtetan ikasten duzu, partiturak irakurtzen taula, baina ez gero mami guzia, ez? Baina, bueno, pianoekin errexago, gitarrakin oso zail. Ados. Atal hau amaitzen juteko beste para galdera, galdera bat, eta ja berez etzekoak igual kompozizioakin zer ikusirik, baina gustatzen zaida galdera hoitea solfeoa ikasi duten guztiei, eta galdera oso simplea, ze iritzi hauek solfeoa buruz. Nazka ematen dik, bai ez? Teoria musikala dakitea da la hostia. Baina nik adibidez, 6-7 urtetan, naiz uroitzen, ez? Bat urte manitun, bai solfeoa eta bai pianoa eta hola. Ikasten duzuna, horrekin bakarrikan ez dizu eustako balio. Gero hori, zure kabuz saiatzen bazera eramaten zuk nahi duzunara, pues igual bai. Baina hori ja da bertze sobreesfuerzo bat zure aldetik egin bara duzuna. Berez bertan ikasitakoa, pues da teoria pura y dura. Da hartzea historia liburu bat eta leitzea de arriba abajo eta ikastea de memoria bezala, bai, badakizu rezitatzen, baina ez dakizu igual zergatikan gertatu diren gauzak eta hola. Nik erran duten bazala utzi nunikan jazen edo banoa konservatoriara edo ez, de hecho prueba egin nun eta admititu ziaten, baina azkenean izan zen, ja universidadera joan itzen ere bai, eta ezin izan nun. Eta gero eban nun urte bat edo bi, eman nun, pues hori, nire kabuz pianoa, eta ja izan zen, utzi behar dugu presio hau, ikasbara diren gauzak, eta pues igual kolaborazioak egiten violinista batekin, eta jode, urte batean edo bi, ez naiz gogoratzen, ikasi nun puskaz gehiago, igual ikasi gehiago ez, baina ja basearekin, jode, jakin izan nun aplikatzen. Itzako osatu dek, ez? Igual, bai, hori dudikan gabe, gozatzea lehenengo aldiz. Bai, ordura arte da, ez presioare ez, gustatzen zaizu azken finan egiten duzura, baina bai da, ikasi bara duzu ekizkantu, ikasi bara duzu, pues hori, bera jotzen dutenan zuk entzumenaz atetzera partitura, holko mobidak, eta beharrezkoak gire, azkenin lantzen duzu, baino, joder, ez da... Eta gero, ja dena musika klasikoa, hori ere da pixkot, eta nire gustatzen zaite, eta orain ikan haitzen dut, ja gero eta gutxio, azkenen makarreoan sartua ez, baino, joder, denbora uzin horren inguruan bueltaka ibiltzea, pues, ez dakit. Ja, bai, hori ulertzea. Egia da, musika klasikoan baduzula dena, gaur egungo pop kantu bat baduzu musika klasikoan eginare bai ritmoiekin eta bai harmonia horiekin eta hori dena, baina jode, igual atraktiboa egiteko, pues tabaldu harko zen pixka gehiago, ez dakit gaur egun ere nola ematen den, ni harina ez duela hogeita bost urteko asuntoak eta ez dakit. Nik entzuntia danagatik, oraindik ere nahiko antzera. Ja, bai, imaginatzen dut baietz, Hoko hau nahiko kostatzen da aldatzea. Bai. Zeo txiste bat, zer dinoiz entzun dekan, dekela, nola egin gitarrista batek jotzeari usteko? Sonatzeik txisteak? Segura ditu dutela, baina ez zaitu gogoratzen. Txisteak, nola lortu gitarrista batek gitarra jotzeari ustea, tek partitura bat jarrita? Ja, claro. Eta nola lortu pianista batek jotzeari ustea partitura kenduta. Kentzea, claro. Bai, totalmente. Bai, eta niri... Bi instrumentuak dakizkiken ordua horratik interesatzen. Totalmente identifikatu horrekin nago gainera. Batzen zu partitura pianoan eta jotzen dizut de tirón, ez dut ez da
hombre, ez da sobera komplikatua, baina jotzi dut, eta gitarran inkapaz, lehenengo nota bilatza kostatuko litzateke. Osea, así de claro. Ados. Bueno, konposizioa buruz momentuz nire galderak inda zaudek. Zaigat euk zerbait gehiago azpimarratu nahiko uken, edo zerbait usteeken utzi gelditu zaikela hor? Ez. Tira aurrera. Guazen aurrera, orduan. Gero gogoratzen bat zerbait, pues, botako dut, baina... Edo zein momentutan botatzeko aukera aukak. Bueno, orain guazen ire zatirikiko gokoenera, dekela teknikaren zatia. Lehenengo galdera, eta lasai, ze hau esango nikek euki baldi maizkiat hori usteat hau dekela 53 garren elkarrizketa, okerrez banegok, esango nikik 53tik 3 edo 4 pertsonak bakarrik erantzun ditekela baietz, hemen. Galderaek, badaukak praktika rutinarik. Ke ba, ni de palo. Osea, 0. Bai. Eta gitarra bat hartzeukenean, etxean agola edo zer jotzek. A ber, nik, bueno, piano eta gitarraz gain, pues, bueno, baitut baju batzuk, baut hemen bateria elektroniko bat, gero, pues, pixkot ordena jaukin ere bai saltzaren ibiltzen naiz, azken aldien pixkot elektronikakin ere bai, orduan, lo que surja, eta gero boladak ere bai, azkenin musika estilo aldetik ere bai, haitzen dut, bueno, ja beti roka eta metalan barrun, baino haitzen dut gauza hitz bariatuk. Orduan igual bolada batin balimanago, izakit, rock and roll gehiago haitzen, pero igual hartzen dut gitarra, eta azten naiz lick blusero batek jotzen, ez? Baino, ez dakit, lo que surja totalmente. Eta momentu batin claro, gitarra eta ez zait deus ateratzen. Pues igual hasten naiz bateria programatzen. Eta programatzeko bateria bat, eta gero hortikan aberria zerbait suertatzen den. Azken finean, bueno, erran izun WhatsApp ezer bai, kontaktatzen niregan nirekin, bueno, niz naiz gitarristare konsideratzen, bai jotzen dut, baina, bueno, orduan ez da nik hartzeu gitarra bat eta, jode, bere garaian igual bai, venga, hartiotik eskala batzuk praktikatzen eta hola, baino eske uste pila bat de 0. A ber, ez da gauza oso atraktibo bat egiteko, gitarra bat eskutan hartu eta jartzea eskalakin edo arpegioekin, ez da gauza atraktibo bat, askoz. Eta esfuerzo handia rekonbertsak gutxindoko, bere iritziz, pues igual ez dutako facilidadea hundirikan ere, bertzatzuk igual agudo egiten dute, edo sakrifikatugoak dire, edo ez dakit, baina ni, pues hori. Nire ustez de baita teknikaren arabera, zaudek teknika batzuk denbora, entre comillas, gutxi sartuta, igual emate ditekenak erantzun hon bat, esango diagu, eta zaudek beste batzuk ordu pile bat sartuta ere erantzuna ia minimoa dena, orduan hori pixkat puta da bai. Ni gorbatzen naiz, por ejemplo, azken ni naiz dropero bat naiz, eta bere garaian, bueno, eran dute mazala, pues hasieran afinazio estandaran, eta bueno, orduan bai igual gutxi, baina bueno, bai hartu nituen rutina txiki batzuk. Eta hortikan ikasi nun pixarra, eta de hecho orain gerota gutxigo dakit, gauza dire mazala. Eta deskubritu nulikan dropeatzen altzela, erran un joder, du, gloria. Asko zerrazago, ez? Kuerda bateria aldatu afinazioa, eta ja, pues hori, kintakin egitaldut, jotzaldut, pues ezautzen justen kantu 180. Bertzo gehia ez, eta ez naiz behin saiatuko, baina bueno, horrekin kontent. Ados. Venga, zein dek ire teknika gogokoena? Ez dakit zeri ditxo zuen teknika ere, Hombre, berez teknika, hori, esango jau, ejekutatzeuken zerbait, adibidez, kinta bat jotzea, gora bera, hori teknika bat izango goan, alternate picking. Hori teknika bat, pues hori da nerea. Edo strumming. Bai, azken finan, bai, ez dut, bueno, badakit bendin txiki bat egiten, badakit, osea, haitz basikoa, baina, bueno, ni gitarrakin dedikatzen ezena da, kuerda zapaldu eta jotzera, osea, ez dut, gero harmoniko artifizialak, ez dakit, bai, ez dut teknika,
Ez dut teknika Favoritori ez preferiorik kan, osea, 0-0. Ados. Baina eta entzuteko, esan nahi hau jotzeko izan alde, baina baita entzuteko, igual ziok, txakea eta adibidez, aipatu dukela harmoniko artifizialak, ni neu solistagoa nau, baina adibidez Gojiraren mitiko scrap oiek erdi harmoniko. Hori da la hostia. Hori la hostia. Bai, hori da la hostia. Eta duela urte batzuk, pues, ja pixkot engantzatu nintzelikan Gojira, eran joder, tio, honek nola egiten ditu soinu horiek. Eta bai egon nintzela pixka praktikatzen. Claro, egiten duzu gaizki ez, baina benpin jakin nola egiten duen. Gero ez dut baina joko kontzertu batin, edo lo que sea, baina benpin jakitea nola egiten duen. Eta berdin teknika guziekin, pues, azkenin tapin batekin badakit teoria, gero praktikan ez dut ezagutzen, ez dakit egan duten harmonikona bai igual gehiago erabiltzen dut, ez haunitz ere, baina bai, Gojira teknika hori da la hostia, eta ez dakit berak asmatu duen hori, baina nik uste ez nula behin ere entzun lehenagotikan. Segurazki ez. Eta kurioso. Baina igual hola famatu egin dutenak edo. Bai, famatu egin desde luego, bai. Orain edo taldire entzuten bai duzu hori, da, ostia, Gojira. Esateik, izen azuz, ez dira ondo irakurtzen. Gazbouk, esateik, tremolo pikin, errazak egia. Tremolo pikin. Bai, ere bai. Baina, bueno, tremolo pikin bat egiteko, kurkuman deixent erabiltzen dut, teknika hori, baina osatzen dut delay bat, eta honiztan guare bai, eta da azkenien atmosfera sortzeko, ez gauz definitu bat egiteko. Ados. Oan, hori tremolo tipikina, pues bai, jo que se. Ados. Bueno, aipatu... Joder, Gazbok ez daki ez da zer den hori, bueno. Aipatu dek tapina, eta, bueno, iritsidek momentua, hartza gitarra. Baino, etzakiat ikusi dituen gitarrezketetan ikusi eken, baina Joandek testa hau edo galdera hau Joandek bariatzen, bale? Hasiera nuan tapinaren testa asekaz, baina, claro, jende berria sartzen o jende berria elkarrezkotu dela, konturatu nauk denak ez garela, gitarrista guztiak ez direla solistak edo ni bezain frikiak, orduan Joan hau pixkat zabaltzen, ez? Orduan, 3 aukera emago izkiat. Tapina, rifardo bat, ire riffik onena, edo okurritzen egin rifardo bat, edo 3. aukera izango goan, ire arpegiorik politena. Orduan, 3 aukeratako bat aukeratu. Arpegio gero erramarra dut, ez naizela oso arpegio zalia. Ba, orduan rifa beharko jokaz. Bai, tartean, azkenin kurkumakin, por ejemplo, badut tapin txiki bat, oso txikia, eta da tipiko atresiatua, eta 3 notatan, eta listo. Osea, erran nuke erabiltzen dituztela, existitzen dien teknika guzik, baino a primero de GB eta con un suspenso, osea, horrela. Gogoratu gitarra ukagula itzalita, bai. Man behar diok soinua pixkat. Horiok. Pues hori tapinana, pues teoria badakit. Ez dut behin ere egin, pues hori, nola erran, segida bat, desarrollo bat, ez, tapinana, baina, bueno, teorian bai. Eta namazala, pues kurkuman egiten momentu batien tapin txiki bat, ez naiz goratzen, baina seguro lehenago erran dute mazala eginen dut dileiaz beteta eta hori, disimulatzeko, eta alik eta distorsio gehien, eta hola. Joa, etzagiat dileia ideia hona, ze nota bat gaizki matema, errepikatzen dek denbora guztian, da hori igual... Ja, baina, bueno, kurkuman azkenin faioak daena ematen diote, a ber, ez izatea izdeskaratua, baina, bueno, bai da gauz bat, nahiko lasaia, gauz disonante deixentekin, eta bueno, admititzen du. Ados. Eta intapin bat dileirikan gabe, eta derrepente bi notak ez sonatzea, edo dileiakin eta errepikatzea lehenengo nota gutxienez, pues bueno, pues zerbait bada, ez? Bai. Alare tapina ondo, nik aprobatua emango jau. Emaio rifardo bat dire, entzun nahi da rifardo bat.
Bai, bueno, ez dakit, Okurritzen zaiken, edo zer. lehenago, bueno, berezidorrean kantuko rifa joko dut, ez dakit exactamente hola den, zera oraintxe bertan ez naiz ongi oroitzen, baina, bueno. Espetu, Hori da sarrerako rifa, eta, bueno, gero ja kantu hasten da pixka desbariatzen. Arki. Eta... Vale? Ba, urrengo galdera botako jat. Gehien kostatu zaiken teknika edo zerbait eta ez gitarra itzali. Ze nahi diat saiatzea jotzen, haudek. Baziok teknikaren bat saiatua izela bere garaian eta edo ikasi ukela baino kostatzen zaikela pila bat edo ez dukena lortu ikastea. Hombre, ez dutena ikasi lortzea, ez dutena lortu ikastea zui pikina da la mitika, ez? Imaginatzen dut bendin hartin, ez dakit, nireteko da gauzat, imposible. Saiatuko ez du denborarikan inbertitu, zer? Saiatuko dintzake, oain. Ez dakit. Dale, lasai. Bere garaian, inbertitu zanen itun, como mucho 5-6 ordu, eta ranun, avantzea da 0. Eta orduan, paso, totalmente. De hecho, hau, astea torri beti errepikatzen dira berdina, baina bai. Dek oso desagradecidoa, zui pikina, oso. Bai, eta gero egia da, ongi egiten duena telita, da una puta pasada, baino, ez dakit. Nik hori ongi egiten duenak, ez dakit zema denbora inbertitu duen egiaran. Baina, desde luego, nik ez dutela denbora hori, eta ez dutela gogorikan denbora hori galtzeko, garbi. Eta ez nahi saiatuko, zeba ez dakit. Badakit teorian nola den, baina bigarren kuerda ja ez nun ongi joko. Ados, venga, barkatuko jat, da botako jat urrengo galdera. Hemen zaude galdera batzuk pixkat jende sufritzeko dituk, jendeak odola ikustea nahi dik, bestela astea joan da, astea torri ongo dintuan beti gauza berdinekin, eta ez genizken eukiko momentu hauek ez, non konbidatua pixkat sufritzen ikusi aldeagun. Baina, botako jat urrengo galdera, haure pixkat sufrimentuakin lotutaziak. Eta kontua dek, baseok bai bisonten edo bai kurkuman zatiren bat, non entxeguetan, baina, bueno, bereziki kontzertuetan iristen aiaiz zati hortara eta aiaiz mentalki prestatzen, en plan de, hostia, bazetorrek, ondo jo behardek, bazetorrek, taziko lau zerbait. A ber, nire tendentzia da, eta leheno geran dut, gero eta gutxiago jotzen dut gitarra, gero eta gutxiago daki jotzen. Nire tendentzia da gauza gero eta arrexaok egitea. Orduan, oraintxe bertan, bai bisonten eta bai kurkuman, ez dago horrelako zatirikan. Bai igual kurkuman, baino ez gitarra jotze asuntuarikan, baizik eta ere puska deixente, pues, amalgamekin eta kompas arraroak eta hola, eta hor igual bai, haietu baino lehen tenso ez, baino ez gitarista zara, baizik eta talde guzia eraten, ostia, ojo, hemen kagatzen badugu, badaia dena altraste. Eta horrelako puska baino gehiago, eta pasa izan zaigu, de hecho, kagatu izan dugu, igual ez da soera nabarituz, bueno, lehenago ramazala, tiratzen dugu soinu pixka eta ja moldatzen gara, baino bai, horrelako zatia bai, gitarista bezala, ez. Bisontene bai, badago kantu bat, orain atera du berri duen diskan, Lamekulos, eta hau ere ez da komplikatua delako, baino bai, bertze guzi baino abudo godalako. Eta orduan, hasieratik ez tenso gaizkiloko dutelakoz, baino bai oso alerta egon beharra, pues hori, da zukeran duzu mazala, herri bat de 0-0-0, baino bai da nahiko abudo, eta hostia, pasado de atento, te pilla el toro eta toma posako. Bai, ez. Bueno, saiatuko intzake... Baina ez, azken finan, bueno, solorikan eta ez dut egite, bueno, lau arreglo, baina oso simpleak eta arduan ez naiz komplikatzen eta zuzenekotan bai, jode, gustantzea disfrutatzea, ez egotea pendiente zer jo bar duten. Eta hori, gero eta
gauzak egiten dituztenak gero eta errexago, bueno, hori sensazioa dut, gero eta gutxiko komplikatzen naizen sensazioa dut. Hau, honek gogoraziziak, hau ere usteat kontatu niala beste baten, baina, bueno, Gasteizko gaztetxean joanen kontzertu bat, eta eskatu zigoen bisa, ez? Eta bisan breakdownadek 0-0-0-0, plan, takan, baina justo maieran iteat, baina ez diat, iteat suite bat bezala, eta lehenengo intentoan, inean, ateragoan oso gaizki, eta betxatenean parkolu hartzea. Egiteat lau aldiz, ez? Eta lehenengoa gaizki ateragoan, bueno, igualdik. Eta ja, jarri induan, disfrutatu imoian momentua, kontzertua amaitzen aidek, eta igual asko zobeto geldituko dek, nire hor sweep bat erdi gaizki jotzea baino, takan denok batera, eta gauzatzen. Eta haiek nik hori pentsatzen dut hasieratik erraten dut, eske hau ensaio horretan eta dena, nahiko tenso gomar nahi, zuzenak batean paso, eta orduan deskartatzen dut hasieratik horrelako zera esartzea. Azkenean, igual momentu hortan gehiago baloratzekela ondo pasatzea euk kontzertuan eta listo ez. Alare, aipatu dituken bi gauzetako hauetako bat jotzen saiako intzake. Bisonteko kanta azkar horretako zatiren bat, edo amalgamak dauzkaten horietako zatiren bat. Eske amalgamak egiteko bateria eta perkusioa gabe komplikau, ez da ulertuko zehari nahi zen jotzen. Eta bisonten rifa da oso erreixa da, Uniko doa, nahiko azkar, eta orduan. Hori da rifa bat, eta jo dutena baino azkarrago seguskire joko du, eta zuzenean gehiago, baino hori, eta hori, gero beste rifa du, berezia berdina. Rolloa da hori, eta horrekin kantauzua, baino, xiratikan bukara arte doaia pinon, eta... Alterneitakin ala downpikinakin? Pues segun momentua, saiatzen naiz downpikinakin, baina ikusten badut, igual, sobera budu hasi garela, lo que sea, ez da ingarbi geldituko, baino enpin, abidadurara oituko naiz. Por ejemplo, grabatu genuen eta hola, pues downpikina definituko gelditzeko. Baina hori, bai, segun. Bara, azkenean downpikinak bazoke bere garrantzia, ez? Askotan oso zailaek, esan nahiat, ja BPM batzutatik aurrera, ja, ostia, esku muturra euki behar degotako, baino. Eta hortan ere galdu dut kriston pila, azkenean, oain ja gutxi, espaden saiatzeko tala gutxi hartzen du gitarra, eta hartzen bau da, komposatzeko zerbait. Ez horrelako ejertzizioak eta duela 10 urte, downpikina, por ejemplo, puskaz agudogo eginen nun. Ez dakit puskaz agudogo, baina seguraskira agudogo bai. Orain, por ejemplo, Bisontekin badugu kontzertua ostiral honetan, eta joan den astin edo guain bi aste edo, azkeno, gutxien saiatzen dugu. Eta gelditu ginelikan saiatzeko, ostia, que no va, muñeka, keba. Eta, ostia, bere entrenamentua behar du eta galtzen da. Bai, instrumentuen mundu hau dekela pixkat uste badek alde batera nahiko desagradezidu bai. Baina, azkeneko bi galdera eta jungo dituk urrengo atalera, bale? Bi galdera hau dituk pixkat graziosoak. Lehenengoak graziosoak, bigarnaek pixkat kontrovertidoa edo morbosoa lehen esan deken bezala. Orduan, behatz ekstra bat euki beharko bauan, non eta zergaitik. Galdera bona da. Baditu den guztiak ez dut erabiltzen, osea, ez dakit zerran. Haitutut... Nahi badek pentsatu pianoan baita. Nola? Nahi badek pentsatu pianoan baita. Pianoan ere bat gehiago sobratuko ditzake. Bertze esku bat edo bertze hanka bat erranezkeo zerbaitako, baina behatz bat gehiago jaztizu ematen. Gitarran azkenin, nola seikuera dituzun, pues igual joko gehiago dago akordeak eta sortzeko, baina pianoan azkenin palmoak gutxi gora bera ematen du oktaba bat, eta hor ezin duzu bertze behatz bat ez dizu deustako balio.
Ez dakit, iarran ez dakit. Haitxutuzten elkarrizketetan erantzun kuriosoak. Kurrintzait pedradat orain, baina, bueno, ez dakit balioko zuen zerbaitetako, baina behatz lodi bat gehiago, eskuineko eskuan, Eskuinekoan. bai, bi pua erabiltzeko En plan, hemen, por ejemplo, en plan horrela. claro, eta hartzeko bertzepua, bigarren pua bat ola, eta ez dakit horrek zerbait inventatuko nuke horrekin jotzeko, baina ez dakit. Horre, aukera horrek. Ezkerreko eskuan ez, desde luego. Ez, bostak ez ditu erabiltzen, osea, que bertzea gehiago zertako. Eta eskuinekon, pues ez dakit, hori okurritzen zait, ez dakit, igual ez zuen leustako balioko, baina, bueno, jo que se. Ados. Vale, eta urrengo galderaek... Ez que, hemen... Hau da morbosoa, bai ez? Bai, galdera honek matiz asko zezkak, bale? Eta gainak kuriosoek, ze gitarrezetak aurrera joanela, astea etorri, beti matiz berriak ateratzen zizkia konbidatu bakoitzak. Baina, bueno, nik ingoiat galdera originalki planteatu nian bezala, bale? Eta gero ja matizatuko dugu. Galdera oso simpleaek. Ire ustez zer deko be? Gitarra on bat, ampli txar batekin, Vale. ala gitarra txar bat ampli on batekin. Vale, ezagutzen dut hori, bai. Eta ez dakit. Ez dakit. A ber, balin bada agiz txarra gitarra, edo agiz txarra amplia, elegituko nuke gitarra on bat eta ampli txar bat. Bai, claro, horrekin ezinko nun Bisonteren kantoa jo, sonatuko zuna puta mierda, baino bilatuko nioke rolloren bat. Zeba, gitarra oso txar bat, amplion batekin, nik uste deustako ez ditela balio. Orain, balima da, ez hain txarra, gitarra edo amplia, ja aldatuko nuke erantzuna completamente. Gitarra txar bat, amplion batekin. Ados. Ezi, klaro, hemen matiz asko zeudek, eta egin zizketen matizetako batzu ditu adibidez, batek izatzen baina txarra zerdek merkea. Eta en plan, claro. Bai, baina dek txar. En plan, eta nik eta beti irabili izan dut Academy marka hori, ez? En plan, imaginatu, igual galdera bestera bat egin berko ganean, izango guan, Academy gitarra bat, mesagugi batean, ala Gibson Les Paul Custom bat, Academy ampli batean. Osea, horrea beste matizat. Adibide horrekin, nire Academy gitarrakin eta nire ampliakin, oraindik hemen dituztela biak, Les Paula eta Academia. Bai, sartuko nioke pedalen bat eta claro, baina izan zen ja bertze estiloren bat, zerbait garajero guaiotzeko edo ez dakit. Baina nire Academiari ez da manerarikan ampli bat eta zerbait sonatzeko. Ni medio decente. Eta gitarrari ere. Ez, hori erran edute, nire Academy gitarrari, barkatu. Ez dago manerarikan, sartzen aldiot mesa bugi bat, eta keba. Azkeo esperimentua egin nun, eta orantxe sartu nizken, ez dakitze kalibreko kuerdak, eta afinatzeko sol grabean, edo fa, edo eta holko burrada bat erran numen, probatu ardut, eta keba. Ez da kuerda irekikin ere ez du sonatzen ni patras. No. Ez que desastre dek marka hori, Bai. Eta, bueno, afinazio estandarran eta jotzeko ganantzi gutxikin eta traste bajutan, pues bueno, ikasteko dina igual zerbait balio dizu. Baino ja hortikan aurrera, keba. Ni pa dios. Nire intentzioa da Academy horrekin tuneatzea, baina en plan, nahi dut pintatu, aldatu pastillak, osea, dena, aderria zerbait lortzen alden. Dena aldatu beharko dira. Dena, claro. Trasteak eta nik uste mastillako alma eta dena daukala hautsita edo zerbait. Sinitzen, aberria, etzen mugitzen ez aldeatea ez bertzera, jo que ez dakit. Ja, eske, joder. Hortaz eraten du, gitarra hori ezin dut erabili deusekin. Orain, nire Academy ampli txiki hori, sartzen baino pedal pare bat edo hiru, eta Les Paulakin, segun ze estilotako eta zerroiotako zerbait inen nuke. Oain,
Balima gitarra ja, ez den akademia bat, balema da, jo que se, 150 eurokoa, eta Claro, hor ja... ja aldatzen dute erantzuna, Claro. totalmente gainera. Mhm. Ze hori ja, bueno, puede sonar, eta basatzen duzu mesa gubi bat, eta Ne. benpin distorsioa raudales, eta zerbait eginen duzu. Mhm. Ados. Ba, distortzioa aipatuta emaiok ire gitarrai distortzio pixkat. Eta ni joango nauk, orai. Eta ni joango nauk, ba, ur pixkaten bila. Eta, bueno, jendea entreteni bidak bitartean, ados. Venga, Ez diat, hecho. ez diat asko tardatuko. Ez dakit ze bat dauden ere ez, baina... Bueno, nik prestatu dut hemen base bat, bateria eta bajo batekin, eta, bueno, saiatuko naiz zerbait egiten, zerbait konposatzen ari bali manitzen bezala. Eginen dutena da grabatu eta bigarren gitarra sartu, ya que estamos. Ez dakit entzuko den, ez dakit aituko den dena, baina bueno, lo intento. Justo amaieran etorri nahu, baina zen moduz. Hitza hemen, bueno, gitarra doblatzen, experimentatzen pixka bat. Erki, gero ikusiko jat, amaitze denean, bueno, bihargo izan ikusiko jatu, eto ze ja berandu izango da amaitze egunean, baina Vale. gero astero egin hori diat pixkat hori highlight bezala edo Twitter eta Instagramera eta igotzeko beti egiteat zerbait, eta hori normalean izan hori duk zati hori, así que segurazki gehien gustatzen zati hori egokoiat, baina bueno, igual hemendik aurrerago zerbait galderaren bati erantzun polite ematen maio, gero kuriosoa, igual hori sartuko jau. Orduan, ja hirugarren Morbosoa. Hori. Clickbaita bilatzen. Clickbait, hombre. Berez ez, egia esan ez, eta gauza bat, nik uste orain arteko elkarrezketa guztiekin inalko nukela hori igual pixkat clickbaiteroago edo gauza morbosoago batzuk eta sartu, baina berez ez dare nire interesa, ez nire helburua dek pixkat proiektu honekin guztiakin jendearen gana iristea, haudek Euskal Herri mailan euskeraz musikari eta gitarrari buruz
edukia ikusi nahi duen jendeari zerbait eskaintzea, eta baita gonbidatu bakoitzaren proiektuari pixkat nire eskaparate txiki honekin, baina behintzat pixkat lagundu alizatea. Ez diat nahi milaka jarraitzaile eukitzea, ez eta nahiko zertako. nitxoko kontu bat da, Claro, gitarristak, claro. gaina euskeraz, rock and rollara eta hori dagore bai dagoen bazala, eta azkenin ni ez dakit nola iritsi nintzen, zure, ni Twitch ez dut erabiltzen, baina hori nik uste legen beltzako nahi zoitzen izena, Ekaitz Garmendia. horren elkarrizketa iritsi nintzen nola bait, eta gero haitu nituen, hori ez dakit, 5 edo 6, edo hola pixkot ezagutzen nitunak, eta hola, eta eraten un, zeu guai, igual lanan patzen dut, eta erdiaz nahi zenteatzen, baina, bueno, eta irri batzuk botatzen dire, eta horiek. Eta gonbidatu dezela etorritare bai, ez, plan, niretzat hori da garrantzitsua, gainera, zuk idatzi, baino hilabete lehenago, ezagutu izanen nun. Hortaz, haitu dituztenak dire, igual, duela gutxikoak edo lehen urtekoak, hortaz, galderak erabi batzuk izagutzen ditut, bertzik ez dakit. Baina izan zen justo hori, erran nun, bila ze guai, eta astero iten du, eta nola daituz nion, erran nun, ez dut gehiago ikusi bar, horren berriz hasiko naiz. Ez du nahi igual kontaminatu seguntze, ikusten dut, eran galderak ezagutzen dituztelare bai, haunitz. Ja, baina normala ez, azkenean, astea etorri neuk ere galdera asko berdina egitezkiat, baina iruditze zaidakelako galdera batzuk egin beharrekoak dira, ez badibez. Nola konposatze zuen, eske, hori galdetu berdiat beti, ez, eta beti galdera, azkenean, bai, nik uste nahiko errepikatzen aukela neu ere, baina, bueno, bintzat, eduki más o menos entretenigarria ateratzen den bitartean, honekin jarraituko jago. Bai, eta eta etorri dire tipo batzuk de mucho cuidado, Eta etorriko direnak. Eta etorriko direnak. Ja. Azkein gara mazala, ikusi ditut batzu bakarra, pixkot ezagutzen itunak, eta bakarra bat ez ezaguna ere baita eratun, nola zen tipo hau de, no sé, de las Ramonas eta ez dakitzer, talde bat, Ramonas, no sé qué. Ramonas First Evil Boyfriendekoa. Bai, hori da. Erra no, akusar dut bat, bertze guztik, tipiko izautzea dituna, los gobernosen jotakunak, eta horrelako zerbait. Eta erra no, akusar dut, ni puta idea, ez dian ez da sonatzen ere, eta hori, ze gitarrista bai nor barna, eta ze enfoke desberdinak, eta guai. Bai, nik uste baitan nabarmentzeala ez, saiatzen aukel, saiatu. Azkenean nire guztoak, nire tximak argi ikusten ditu, ez? Nei metala eta rock gogorra gustatzen zaidak, baino ez diat ez daren nahi izan iztea hortara bakarrik, gitarra bat eskutan euki badek eta gitarra horri soinu ateratzea bai edo zein eratan, ona gonbidatzeko moduko pertsona bat aiz. Eta listo. Baina, bueno, ez gaituke jarriko gehiago filosofatzen gitarrizketen guruan, eta guatzen nahi ire gusto pertsonalak ezagutzera, bale? Orduan. Imaginatzeat nola beste galdera batzuk erdi prestatuta euskean hemen ere usteat igual batzuk eukiko ditukela, ezagutuko ditukela behintzat eta pentsatuta eukiko ditukela. A ber, segunta zei galdera, pentsatuak, haitzen unikan entrevistatu, pues erraten un, nik erran nun hau eta hau. Eta hurrengo entrevistan galdera berdina eta, pues erran nuke hau eta desberdinak. Osea, bakarren bat badakit, ez dakitze galdetu arra jazun, baina zer antzungo duten badakit, baina bertzaunitz, pues ez dakit. Zuk bota. Lehenengo hasiko nauk, galdera hirukote tipikoak indekela talde gogoena. A ber, bai, bakitzen den irukotare, bai. Da imposible neteko gauzak kontestatzea, zeba... Eskema batu dut, kriston pila... Talde bat... Eta... Ez dakit. 10 erran barban itun ere, kostatuko zitzaidan. Osea, que... Bat botako dut, sobre todo, hori gaztegoan itzelikan markatu zian kiston pila, bueno, haunitzek, baina Buitracker taldea. Buitracker, Bai, ¿te suena? Me suena. Zen Iruñekoak. Eta hola, rocker di experimental xelebre bat izan daiteke? Roka eta elektronika nazten zuten.
hiru disko ate zituzten, eta lehenengo diskoa zen puskaz metalerogoa eta elektronika gutxixago, eta azkengoan ja pues, elektronika gehiago eta ez hain potentea. Eta tartekoa, posten tarteko zerbait. Eta, jode, hain ez solasten 2000 inguruan. Osea, larita mezortzi, 2000 eta 2000 eta gutxi. Eta, jode, zen gauz bat, haitz berria. Bueno, aziren horrelako taldeak Ekon eta movida horiek, eta garai hartan, pues, nu metalan garaian, baina, jo, buitrakaren ateko izan zuen gauz bat, ez dakit, haitz originalak eta makinas. Eta sobre todo, pues hori, baitu hiru disko, eta dire haitz desberdina bat bertzetikan, betire beraien roi horrekin, eta bat botatzegatikan, Hemen, Gazbok esan dik, Ghost esan dik. Bai, pues azken urtetan Ghost sartu zait kriston pila. Ja azkengo diskoak ja gutxixago, ja bihurtu da pues, jarroko txentero nahiko tipikoa bere isitasunakin, baina bai hasieran zuten pop ilun metalero, ez dakit, lehenengo bi diskoak, muy fan egin nintzen. Bai, eta ez dakit, claro, azken urtetan errata maiazu, pues, Ghost bai markatu ikiston pila, Gazbok irrinen dure bai, baina Bring Me The Horizon pila bat, ere bai, zeba, baude espektro handia bere diskografian, eta azkenin, ni tipiko taldik, atetzen txustena disko berdinak, hirugarren diskorako janago hasta los huevos ja taldetaz, pasatzen zait kiston pila hori. Biba Belgradok markatu dexente azken urtetan, baina, bueno, hori, eta joate maiz amarrute atzerago, botako jizut bertze irudo lau talde, eta estilo aiz desberdina dakuk. Normala, azkenean, talde bat esatea ez da gerraza. Baina diska bat esatea errazago izango dela ez. Bueno, bat erratea berdin, oso zaila. Bino bai naiz diskeroago taldeero baino. Osea, ni gustatzen zait pila bat taldeaten disko bat, eta gero edo errepikatzen badire, edo egin duten aldaketa espazai eta atraktiboa iduditzen lo que sea, ja, pues, gelditzen disko batekin, baina gero taldea, pues, como que no... Ez dakit, bat botatzekotan, eta pixko aldatzekatikan estiloz ere bai, botako nuke Luciferren Automatic Thrill, noski izena du. Ni puta idea txaugat. Lucifer Helicopters eta movida, ez txiz ezagutzen ez. 2000 tarte horretan Eskandinavian atezen punk rock rolloa, Turbo Negro eta... Turbo Negro bai sonatzezik. Eta hori bai, engantzatu nintzen kiston pila talde horietara. Eta Luciferren diska hori duitzen zait una puta pasada. Baitu 10 kantu eta da, ez dakit, marabila bat. Ados. Eta hirugarren galdera bakik zein izangoan, tanta gogorrena. Bai. Eta hau da zaiena dudarik gabe, suposatzen duten handokore bai. Ja, bai, nik uste bai. Zeba, gainera, garaunte mazala azkenin, bai, eta nik gustatzen dauniz kontestua. Disko batin barruan proposatzen duna talde batek, ez, kantu bat, botar bat ere bai, baina hau bai da azken aldin, intzaitela una marabia, eta gaina izten komentatu dut, Biba Belgrado taldea, hori igual ez da zure rollokoa izanen ere ez. Ezagutze digat entzutez, ez zegiat inoiz entzun diaten zerbait, beraiena, baina, bueno. Dale bai, post-hardcorra eta, eskrimoa, pixkotola... azken aldin nahiko izen deixente hartu dute, Euskal Herrian eta jotzen dutenin petatzen dute, dozein gaztetxe, dozein garito, eta Kordobakoak, ez dakit, Andaluzia inguruko dira. Eta Anapurnas kantua. Da oso simplea, ez du deus, baino, ez dakit, pues hori, kantu horietako bat, sartzen zaizula barrura, de hecho, daitzen duzu disko osoa, eta bertze kantu guzik teorian dire hobik, komplikatugu, gauz gehiago, matiz gehiago, baina ez dakit. Askotan menos es más igual, ez esaten dena. Bai.
Esateik, Ez dakit, bat botatzegatik Gazbok esateik, hau, trolleatzen zabaiek esateik, Bai, tiene nombres mil, el miembro viril. bai, claro. Hori, Leonardo Dantes. Leonardo Dantes. Bueno, jarraituko ja aurrera. Dream Team bat. Haudek, sortu baintxe bertan talde bat, ik nahi deken musikarekin, eta aukera emango jat, talde barruan egoteko beraiekin kontzertu bat jotzen, ala ikusle bezala beraien kontzertu bat ikusten. Bueno, nik ikusle bazala, hori garbi. Bados. Ni gustatzen zaio jotzea eta hola, baino kasi gehiago disfrutatzen dut konposatzen eta ensegu lekun kontzertuan ere bai, gustatzen pila bat, eta baino ikustea kontzertu bat ona nahiago dut jotzea kontzertu bat ona baino. Igual jendik flipatuko du, baino Bueno. ez dakit, naiz entzulegoa musikaria bino, vamos a decir. Ados. Eta intima, hostia, hau da komplikau, Barkatu. Bueno, hori erran dutena, ni ez nintzen sartuko, gainera erran duten edozein den zain da ni baino obia, osea que... A ver, cantante modun, hasiko naiz igual al revés, baina bueno, The Hypes, Bai. hori ere ez ditu, bueno, ere bai da, erran duten Eskandinaviako rollo hortan sortu zen horren kantantea, ez du ni puta idea kantatzez, baina da el puto amo. Bai, da dagoen frontman entretenidona, o sea, ez dakit, egon naiz horien kontzertuan eta da la hostia. Vale. Gitarrista modun, oso zaila da. Bat botatzegatikan, eta ez nuke igual botako, baina zait okurritzen, eta lehenago komentatu dugu Goyirakoa. Bueno, ez, Goyirakoa ez du sartu behar. Osea, Goyirakoa sartu behar dut baterian. Aha, Mario Duplantier anaiatako bateria puto genio. Pasote bat, Bai, pasada bat, osea, increíble. Eta, a ber, ez naiz, fijatzen naizena musikaritan ere ez, beti konjuntuan gehiago, baino, tipo horrek ematen duen personalidadea talde horri da pasada bat. Bajista ni idea. Bueno, mira, hau gitarrizketa ez tekin. Ja. Bajista igual zin. Bota behar dut bat, eta gustatzen zaidan aspaldiko zuzeneko batekoa, Ofunkillo taldea. Bai. Horren bajista, ez dakit ez nola izena duen, ez berdina jarraitzen duen, ez ni idea, Baina, ez dakit, duela 10-15 urte edo kusuen kontzertu erran, ostia, tipo hau, osea, pila bazila eszenario gainin 6 persona edo ez dakitzen bat, eta zen talde erdia, tipoa, eta makina. Ados. Gitarrista modun. Ja, venga, bat bota behar dut, igual admiratzen dut gehiago musikari modun, gitarista modun baino ere bai dala hostia, dela Museko Matt Bellamy. Horrek gitarakin itetu mobidak eta sintekin eta pianoekin eta kantatzen bere falsetekin eta tela. Eta... Muse guapo ziuk. Eta, bueno, bertxat bota behar dut, igual ez da gitarista ere, ez du la sobera atentzioa deitzen gitarista modun taula ere ez, baina, bueno, bere posea eta hola Dregen da Backyard Babieseko gitarista, bueno, orain Helicoptersen dagona, eta da gaur egun ja gelditzen den de los últimos rockstars edateko modun, da tipiko estrafalario, gitarista, gero nahiko, bueno, basiko, ez dakit, gero igual zona da, baina, bueno, jotzen nahiko basiko jotzen du. Soleatzen dut hola, baina, bueno, tipiko pentatonikak eta eta tira, eta baina, bueno, bai da tipoa kriston personalidadekin eszenarion, eta ez dakit, se me ocurre. Gero... bueno, teklista modun sintetan sartuko nun pieletekoa. Vale. Aitor, Rabio. Bai, programaziotan eta dala hostia.
bueno, eta listo, ez? Bai, horrekin jai Ni ingo publiko. baina. Letrista modun sartuko nun, bueno, lehenago komentatu dira biba begradokoa, eta entzait egiten duela poesia, hola boleo, ez dakit kantanteak utziko zion, letrak honi egitera, edo kapaza izan zen kantatzeko, baina bueno, albalin bada letrista bat sartu ere, bat botatzekotan hori botako dut. Ados. Ikusteko Eta falta. bueno, ya Esan. vientos eta hola paso, tío. Hori asko izango. Bai. Ikusteko falta zaien kontzertu bat. Helicopters, gara nuke. De hecho, espada pasatzen uda honetan ikusiko dut. Logroñon hor egin duten festi raro batin, Logroñon ez, baina bueno, Rioxan egin duten herri batin festi raro batin daude. Eta ero tsunami xixon ere bai, baina bueno, Rioxak horreta joanen naiz. Pandemian urtean mundakan egiten den festian jo batzuten, baina bueno, hor nola dena joan zen altraste, ezin izan nuen ikusi, eta bertzeren bat bai izanen dut hor barna, baina bueno, hori bai dela espalditikan ikusi nahia, eta bere garaian utzi zuten 2007, 8, 9 porai, eta Bilbon egin zuten azkeo jiran kontzertuat, eta ezin izan duen joan. Eta izan zen mierda puta, ez ditu baina ikusiko, eta la hostia, eta duela urte batzu bueltatu ziren, eta, a ber, igual ez da berdina izanen, baina bueno, antxegonen gara. Bueno, da, seguru guaian goale, berdin. Bai. Vale. Azkenin, sobre todo ez pauzu ikusi talde bat bere garai hobenan, pues guain ikusitare bertzatek eranen du, pues lehenengo zen puskadoa, igual zait, ni da lehenengo aldia, gaina nostalgia puntu horrekin, eta egonen da guai. Claro. Hobek isigo deukerrexio, baina egonen da guai fijo. Baina, azkenan iritzat balore hori zekaki berdin. Ados. Bale, nor berpiztuko guke, bere kontzertu batera joan, eta kontzertu eta gero berriz ere hartuta zulora botatzeko. A ver, lik berpiztu nuke Kurt Cobain, baina berpizte maut kontzertu bateko, eta gero zulora jomar balin bada, izan zen semejante petada kontzertu horretan maentziala pereza joatea. Baina, bueno, balin bada kontzertu baten petit komite 2000 lagunekin eta hola, pues bai, dudarik gabe. Ados. Bale, badakik La Resistenciako galdera mitikoa zein da, ez? Badakik galdera hori nola moldatze diagon gitarrezketetan. Bai. Orduan badakik ze erantzun behar deken. Zenbat gitarra dauzkak eta zenbat ordaindu dituk. Momentu honetan, etziak ez dian nahi jakin oain dela 10 urte haukean gitarra bat ez. Momentu honetan, ze gitarra dauzkak eta zenbat ordaindu dituk. A ber, Telecaster hau, hau da kurkumakin erabiltzen dutena, pixkatuneatua dago, pastillak aktiboak MG-ak eta hola, ja horrela erosi nun bazala dago, eta 300 euro pagatu nituen edo 350 horrelako zerbait. Esquire-a, ala Fenderra da. Ez, Fenderra da, Fenderra eta amerikanoa, bai. Aiz prezio honin erosi nuena. Joder, prezio oso ona. Bai, eta gainera erraten dut, pastilla hutsak, pues ya 150 euro balioko juzte, ez dakit. Tio, nik itzakeat. Kompra, bona, de hecho, begira, ramarizu gauz bat, saldu zidanak, etzun ide askorikan. Eta errantzian, eta errantzian mexikarra zela. Eta gero ni begiratu nuen, pues, numero seriekin eta hori, eta, joder, resulta ez, pues ez dakit, edo neketzakin, edo, bete saber, igual badu hemen zerrikeri bat egina eta puta mierda da, Izan aldi. Baina, gustatzen pilat, eta ja baitut urteak, eta egon naiz tentatua erosteko ja Telecaster pepinogo bat, baina zeuskire bukatuko donekin jotzen, osea, paso. Eske benetan, hemen erakutsi dizkiaten gitarra asko, bigarnezkoa gerosita, nik pentsea, non hostia lortzen dituzue horrelako gangak, tio. Nahi gitarra bat interesatzen zieten eta behiratzen diatenean segunda manon,
beti hauteuke 200 euro merkeago. Lan, zomanen erosi edo, dendan erosi edo Bai, bigarren bai. ez diat inoiz aurkitu horrelako gankari. Egia da, gero eta zailagoa dela, Gero eta informazio gehiago dago, eta gero eta zailagoa da. Bueno, hau ez du horren mertze usterik honek ere, nik erosin irikan, igual 10 edola. Baino, jo, lehenengo igual ganga gehiago arrautzen altziren. Eta gero da prisa kontua, jo, nahi bauzu gitarra ja, pues, apagai, vamonos. Ja. Pagatu harko zu dirua, eta incluso aholkatuko nuke berria erostea. Baina, bali mauzu, joate mazak kuriosatzen, eta jo, bira katxarro hau, eta pues, igual erreixagoa da harrapatzia. Bai, hori adaek. Vale, gero badut, bueno, batzuk posible dutenak erakutsiko ditut. Bai, lasai. Estrato bat, Ah, hau ere Fenderra da, hau mexikarra da. aha. Hau kuadrillako bateri erosi nion, eta 300 euro pagatu nituen, ebai okezpanago, 300 edo 350, ebai berdintxo. Hau gutxi jotzen dut, baina bueno, hau eramaten dut bigarren gitarra zala kurkumakin, pues akaso, eta igarran hau, pues hori, gutxi erabiltzen dut, baina ez nuke salduko. Osea, dago guai, honek ere pastiak eta aldatu ditu, baina bueno, nik ja horrela erosi non. Eta sonatzen du guai, pues hori, estrato bat. Da. Bueno, gero akademiak ez dakit kontatzen du, baina bueno, hori ez dut aterako, hor dago. Ez da batera beharrik uste denok visualizatzen dugula akademi hori. Ja, eta ez naiz horitzen, ja, regalate bintzean lagunak edo zerbait pagatu nion ere ez naiz horitzen, baina bueno. Ez diat uste perrogei 2 euro baino gehiago ordainduko ez gehi 30 euro pagatu izan baino, pues... Horregatik. Nahikoa eta gehiagia. Vale, gero... Les Paul bat, hau da bisonterekin erabiltzen dutena, hau duela urte bat edo gehiago erosi nion Pleurako Jon Mayordomori, kontaktatu berekin, pasako izudut kontaktua. Vale. Beste bat elkarrizketako zakura. Bai, teknikan atalan ni baino gehiago erakutsiko ditu. Ados. Eta hau bai, pues hori, bueno, azkenin Pleurako bateria... Estudio bat da, edo... Da, ez da, ez estudio, ez da, ez dakit, egungarren urte hurrenan edo atera zuten bersio beresi bat. Badu incluso pastia aktiboak eta pasiboa jartzeko palankilla bat, ez dakit, komentatu zian, saldu nahi zula, bertzeat erosteko intentzioak intzegoela, eta erran, jo, pues utzi probatzera, utzi zian, hilabeteat edola probatzeko, pareaten saio, eta erran, buah, me lo quedo. Ez dakit zena pagatu nion, 100 euro 1000 horrelako zerbait. Hau ja, pues, diru... Ja beste gama baten, ez? Bai. Bai, eta nek sonatzen du, pues hori, egiteko zarata tetzeko, pues da el kopon. Gero egia da, pues hori, pastiak pasiboak jarrita, pues rock and roll bat egiteko ere balioko lukela, baina bueno, nik azkenin dut hori, dropen, don afinatua eta hori zaborra ateratzeko. Gero, bueno, elektroakustika bat badut, ez tipiko 200 euro edo pagatu izan ditu bere garaien, itxura 2 urteko erra eta utxikin eta ez diot aldatu. Bai, Yamaha bat, ez dakit modeloarez. Eta gero Explorer bat badukatera bai, hori iztut hemen. Gibsona? Bai, azkenin, bueno, donezte nik badut home studio txiki bat montatua eta hemen baitu gauz batzuk, baino han badut hori, gitarra hori. Eta ura berria erosi nun. Ura erosi nun, pues igual 20 urte izan ditu. Pues gitarra jotzen hasi nintzenikan ez segidan, baino bai 3 urtetara. Lehenengo taldea montatu eta ez dakit urte bat edo bitara erran omen gero sartu zerbait dexentea eta Explorer de toda la vida. Gibsona ere bai. Eta ez dakit zer pagaten bere garai. Zemat balioko du... 1.200 bat edo? Ez, gutxigo. Bai, 1000 inguru, ez da.
Eske ez dakit ez da... Bueno, bai, eurotan, ez dakit eraman un pezetara baino ez, eurotan izan zen, baina, bueno, bai, 1000 edo 1000 eta gutxi. Ados. 1200 gehienez ere, nahi zoroitzen. Gazbok esaten dik eta Ibanez urdina? Bai, bueno, ura izan zen, bueno, akademian ondotikan erosinu, pues tipiko Ibanez bat, gama bajoko horietako bat, eta ura saldu nun aspaldi. Ura pagatu izan genuen 200 euro dola, eta, bueno, sonatzen zuen, aiz guai, osea, guain ja pena ez, baitu gitarra batzuk eta paso ez, baino, joder, zeuden guai. Aiz guai, balio du handoko, segurazkire kalidad-prezio izan duten gitarraika nobena. Bai, Obviamente ezin da konparatu pues, Les Paul honekin edola, baino, joder, polita eta guai sonatzen zuen. Claro. Horrekin hasi nintzen, pues, lehenengo taldean, pues, hori, 150 euro, 200 euro pagatu, eta gero ja erosi nuen, hortikan urte pare batera edo Explorerra. Eta orduan ja hasi nintzen ura ja ez erabiltzen, eta azkenean saldu nuen. Normala. Eta akademiara bai salduko nuke, baina hori ez du nire inok erosiko, pues... Neuk erosiko ya, igual, por las risas, En plan... Eta kontzerturen batean zua eman, edo, bueno, zerbait ingo genian. Joder, ya te digo, bai. Horrelako zerbait, edo bideoklip bateko, edo... Hori dek. Lehenengo izan nun ere bai espainola bat, pues, tipiko ez dakit norbaitek eman zidan, edo erosi izan nun 30 euro gatikan, eta inauteri batzutan akautuzun zisko. Ja. Earra izango bane, akademian gainan jartza pegatina bat, en plan, Fender. Eta gero zua eman. Pues horrela xe dut. Benetan. Bai, begira, ez duen erakutxeak, baina begira. Haure bai dut tuneatua, baina ez tuneatua pastiak aldatu eta hola. Dago, pues... Upa. Fender. Eta gero pegatinak, eta bueno, pues hori. Ondo, egarra. Ba, venga, ja, amaitzen du batzuk, ja, 11 terdiak pasaizkiagu, 12 gutxi, ordu terdi pasatxo bihaztik. Orduan, egin guzkiat azkeneko 2 galdera, bale? Eta 2 galdera hauek eta gero, ja, atxapatuko jagu movida. Orduan, oain nahi diat, ik aipatzea o komendatzea edo hitz egitea post gitarrista internazionaleatik, eta beste post euskalduneatik. 10 gitarrista aipatu behar dituk, aukeratu zeatik aipatu nahi dituken, onenak dilako, gehiena influenziatu dautenak, eta hori, post internazional eta post Euskal Herri mailan. Bueno, berriz errepikatuko, ez naizela oso... Tranquilo. Beti konjuntua begitzen du gehiago, baina, bueno, botako ditut batzuk. Bueno, 2 gitarista bota ditu ja lehenago. Haula horratzen ditu ja. Dregen eta zein bota huertzia. Eta Matt Bellamy. Musekoa, bai. Bai. Tela. Hasi garen ez euskaldunatik, bale? Bale, nahi bezala. Bat botako dut eta bertzela bronka botako jazu, Gorosabel. Eskerrik asko. Eta bueno, ez da pelota egitatikan, makina. Eta ja ez gitarista zala, gitarra jotzen eta kantatzen egiten ditu gauzak, ja ez euskarri mailan, mundu mailan gutxi izanen dire. Hori gauza hori guzik egiteko kapaza dena. Oso naik. Bai, eta hori. Geroztan erroioa, baino makina. Eta bere garaian azkenin, bueno, nik bai musikaria ditu dut, eta bueno, eta azkengo disko entzetuna puta pasada. Bai. Lan ez dakit nokin solasen, alarma kantua, bueno, igual lainez ateatzen galderatik gane, baina alarma kantua da posiblemente zutare gatea un kantoriga novena. Bai, uste. Da jotake bat gaur egun ateria. Egiaik kriston temazoa dala. Bai, da himno bat, eta, karo, nola, ja, eta ez dagon, pues hori ez, dola guai urte gonentzen lekun, pues bueno, ez du horremetze trasten dituko. Bai, ez du horremetze trasten dituko, baina una puta pasada. Bai.
Botako dut Iker Martínez noski izena du. Iker Martínez. Bueno, latzeneko gitarista zena. Vale. Gero Potenkin taldea sortu zuna. Potenkin bandaza. Eta horretzen naiz, Potenkin egon zen 2005an, 2012 ingurura, jo que se, hor urte gutxi batzuk. Bera gutxi mantxuste kontzertu batzu berriz, eta ikusi nituen, eta atela. Horretzen naiz ikusi nula garaiaitan kontzertu bat, Siloziben, Hondarribian, eta erran hostia, tipo hau da rock and roll. Tipo da rock and roll. Gero ez dakitze naiz kapaza baloratzeko zenbait jotzen duen, desde luego ni bino puskaz gehiago, seguro, baino bai aktitudea eta da rock and roll tipua. Eta Joseba Belenoir, botako dut pixkot, gaur egun eramaten rollo hasta nire hori, baino bere garaian 66errekin iguala, rock and roll, tío. Osea, pasada bat. Eta ero bakarkare bai ikusi izan dut eta artista, da kapaza egiteko nahi duna. Ez beldurtu kamaratik zein hauk gogoratzen hauken, eta hostia, Joseba Belenoir, hau nahi diat elkarrezketatu egun ematen. Eta J. Peloian, Bai, haitz interesante. Eta, bueno, ez dakit nik ez dut ezagutzen, baino ez du pintarikan ez zaila gustatuko rollo hau, edo haitzen elkarrizketa interesante izanen du. Botakut bertze bat, ez dakit, Mikel Cazalis, botatzatikan bat, igual da, bere melenangatikan eta impactatzen duna, ez? Baina, bueno, egintun proiektu guzik me molan, denak. Pasada bat. Bai, bere gitarrak beti sonatzen du igual, baina gero taldeak sonatzen du diferente. Eta ratentzu, hostia, tio, eske ez dakit. Eta bajuakin ere. Bai. De hecho, listan apuntatuta zeukat Mikel baino etzekiat nahiko egun ematen. Ja, hori igual zailagoa izan da. Ja, adin batetik aurrera, nik uste jendea ikostatzen zaiola pixkat rollo hau, ez? Baina, bueno, datorren denboraldira begira, zeia denboraldi hau itxitazekat, baina datorren denboraldiari begira, botakoz bat, ni Instagrametik idatziko zat, en plan, bota. Movida hoiteiat, animatza alaiz. Bota kaina eta Oidek. Eta bat falta zaik Euskal Herri mailan. Bat falta zait? Bai. Eta gito, okurritzen zait Joseba Ponce. Eta gero, segura nintzela kiston pila uste norbarna, baina, bueno. Bueno, asko zeude gazkenean, baina, bueno, bai. Joseba Ponce berdin, azkenin, bueno, dut muy fan, osea, bueno, duten bajoa jotzen zuen, baina, bueno, fan. Gero Kuraia, no hay palabras, eta gero dela gutxi, dela urte batzu ja, baina batez un proiektu bat bakarkare bai, eta noski bera grabatu zuen dena, bateria, bajoa, gitarra eta ahotsak eta jode da disko bat. J. Peloian dekoria, ez? Hori da, J. Peloian, bai. Eta incluso videoclip bat berak egin zuen, dena marazkin, egin zuen proiektu bat, lo visto, irakurri nuen entrevista batin nahizula egin, kantu guzi, bakoitzan doko videoclipa daula, eta, bueno, gelditu zaintzen pixka otola meiaz, baina da diskoa de kulto. Eta ez dakit, hori ere gitarista bazala baino, igual musikari bazala, ez? Ez nire egin dituen gauzuziak me molan, bakoitzan instrumentu ezberdinak dutzen, osea, que, hostia, makina. Ados, faltatzezki giru internazional. Vale. Bueno, leheno bota dut, Duplantier, ez dakit izenakin nazten ez beti. Uste dut Joe Duplantier. Joe da gitarista? Bai, eta beste Mario. Ez dakit. Ez da talde bat sobera markatu diana eta hola, baino lehenago komentatu dutena, jode, kusinurikan, asinitzelikan haitzen, eta ostia, ze gauz bere xipila egiten dituen tiponek gaur egun, ez? Bueno, gaur egun errat dizut 2010an, baino. Ja, baino bai. Osea, haitz innovadorea tipua. Bateria makina eta bera, osea, haitz innovadorea. Mira, bota dut bat,
Ez dakit, ez dakit. Botardu bat, kuriosua. A ver, sorprendeme. Rob Escalon, youtuberra. Rob Escalon, youtuberra. Ulertzeiat, esan nahi kuriosoa dek, baina ulertzeiat. Dek tipo bat Tipoat, oso makina. bai, patuzialikan, ez dakit guan segitzen dute, baina, bueno, jautzi, no? Baina dela urte batzuk pizko patuzialikan YouTubeen movida eta hitz modan, tipiko segitzen itun Amagos, gitarista. Eta tipo hori zen makina. Gauza hitz desberdinak, Originala. estilo desberdinetan, Oso originala, bai. makina. Badu kantu bat, de hecho, cover bat egin honik pianoekin, badu kantu bat egiten dula, pues, hartzen du gitarra eta jotzen du pianoa balitz bezala. Tapina modun, Bai. baina, bueno, espete. Osea, hartzen du mastilamen, eta azten da jotzen tita, eta eratzen zu, jo, ze guapo sonatzen du, eta gero eslapak egiten, eta, dakit, makina. Nei, flipatu zian intzianean, One Fred Song, uala Bai. laugarren trastean dena, eta Bai. gero intzian beste bat uala All Fred Song. Eta intzian kantu bat gitarrako traste guztiak jotze zizkiana. Denak erabiltzen, Bai. Bai, hori da, Eta en a ber, eta holko... parte gitarra hau, ez da Rob Escalonetik bakarrik, baino bai ezagutu niala pixkat YouTubeko hori, bolada horretan edo. Norbaiten gitarra da hori? Sinaturea da? Haudek Rob Chapman, Chapman Guitars, Bai. Undertones usteatu gala, Rob Chapman and the Captain, eta itezieten reviewak eta hola pedalenak eta bar. Eta Chapmanek atezian gitarra marka bat, eta gitarra hau zekate, hau zeukea, orain digukikoik, hau zeukean, Rob Escalonek, Jared Dines, eta hola, Jared Dines bai makina, eskojono bat horrekin, zogona. YouTube munduko gitarrista askok zeukaten gitarra batuan, eta zeni koloreak lehen egunetik harrapatu nindian, eta maite minudin gitarrakin, eta hori zomanen eukien, nahiko moduan neukean, eta ordutik ez diat soltatzen, esan dira... Guapoa da gitarra hori. Eta komodoa, mastilladek, fina, oso guapo zio. Baina, bueno, ja liatu gaituk, azken gitarrista bat falta zaik. Bai, botarrut bat, eta torri zetola de repente, eta begira, aditu dut, totalin 10 minuto, tipo hau eta bere taldia. Vale. Baina idutzen, bai, eta gaina duela gutxi, pues, ni azken YouTubeen bai ibiltzen ditu xente, eta rekomendatzen lautik irutan, eta ikusi dut egin dela youtuberra tipoare bai, eta ez dakit nahi zena du. Polifiako friki hau. Tim Henson. Ez dakit, bai, ez dit sonatzen izena. Lepoa eta bai, hori da, mendena aurra aurpegi hori duen tipori, eta hori da bertze, ez dakit, eramarru lehenko berdina, igual bertzen horbaitek inventatu zuen jotzeko estil hori, baina tiporek eraman du puntu batera gitarra momentu honetan, gaur egun, dela increíble. Eta saiatu nahi zaitzen, Polifian diskak da, eta aspertzen jate de xente. Ni nahiko punkia naiz, eta baino increíble, ez egiten duen gitarra batek. Gitarra batekin. Hasi ninduan Goat, behain kanta famote honetekoa da Goat. Bai. Eta hasi ninduan horko riff principala ikasten. Eta hori pasatu nizkean 10 minutu izan en plan de, bueno, a ver. Aterako nian, nik konstiente nauk jarri ezkero aterako niala, baina kiston pereza amateik, ze 5 segunduan jotzeikena, igual dituk 13 teknikaz berdin. 13 edo 14 edo dituk denbora guztian, nota bakoitza jo beharrean, eskala bat egin beharrean pentatonika piribiribiri, ez, eideik, nota bat hemen, beste harmonikoakin, beste etortzeko nagoera eta pribibi, eta pasada, ekela tipo hori. Ematen du, tipoa erratiz, ez dut amnitzaitu, baina tipoa jotzen nahi deligan, ematen du imagina eta soinua deskonpasatua dela. Itentxu gauzak eranduzu mazala, hain desberdinak eta hain agudo, ematen du ez delari jotzen ikusten ari zarena, eta hori jotzen nahi da, eta eratzen zu, hostia, tela, txabal. Dek pixkat nire filosofiaren kontrakoa dek alde batetik, ze nire filosofia gitarran dek ahalik eta mugimendu gutxinak egin da ahalik eta gauza gehien joal izatea. En plan,
eta bi nota ezberdin jotzeko hemendik ona etortzea, ba, ez teko oso praktikoa. Baina baita ere ulertzeiat, igual hemen edo hemen ez dikela berdin sonatzen. Claro, hori remanun, timbreagatik egiten baek. Bai, alde batetikan da egiten da hori erresago, baino ez da berdina izanen. Ja. Eta hitzen duzurikan talde hori tipo hori jotzen gitarra, sonatzen du bere isitasun horrekin horrengatikan. Claro. Dulakoz manera ez ekonomiko hori jotzeko ez dakit. Bueno, ba, azken galderara iritsi gaituk. Eta hau etzekiat entzungo guan, igual bai, ze denboraldi honetan estrenatu, entre comillas, diat galdera hau. Orain arte ire gusto personalak entzuten hon gaituk, ez, ba, zer gustatzea egin, zer, tal. Baina orain nahi de jakin ire antigustoa, nahi de jakin ire amorrua, nahi de jakin ba hori, zer gorrotatzeuken musikan. Eta orduan, orain bertan emango baina aukera, mundu mailan, edo Euskal Herri mailan, nahi duken mailan, artista bat, barra talde bat, eta bere diskografia osoa ezabatzeko, zein hautatuko goan eta zergatik. Hemen erantzuna irraixena da, pues, joatea topikon batera, pues, ez dakit ez da izenak ere guantxe bertan reggaetoneronak edo... Baina, karo, nik hori ez dut gorrotatzen. De hecho, leheno grandote mazala, hasi naiz pizko saltzeatzen elektronikan asuntoak inta hola gutxi, baina, bueno, eta jode, guaina hitzen dut horrelako zerbait, erraten dut, ostia, karo, eske badu bere gauza. Desde luego ez da iguala, baina badula bere historioare, bai. Zerbaitek egon berdik, esateukena, entzuteukena eta emateikena amorrua, edo ikusteukena ezatekena, hau, tio, ez diat aguantatzen. Nik ez dut aguantatzen, ez amanaizik kapaza mateko zerbait izen konkretu bat, seguraskire. Baina nik, eta konversazio hau tipikoa da, hola nire inguruan, nik ez zait gustatzen talde bateri, edo musikari bateri ematen zaiolikan nire ustez merezi duna, baino merito gehiago, edo publiko gehiago. Vale. Eta bat ala orden del dia dago gauza bat, baina bai. Ez? Nola? Esan erabat ala orden del dia dagoela, merezi ez duen musikari bati jarraitzaile pila bat ematea, edo azkenean... Bai, claro. Ez du lako musikak agintzen baizik eta agintzen dulako merkatuak eta managerrek eta bla. Bai, totalmente. Baina hori egiten alda, hori nivel bajugu batin ere bai, edo nivel lokal batin. Nik, eta hontan, ezagutzen dianak irrinen du pixka, baina nahiko haterra naiz, eta izan nahi super fan, eta iruditzait grupazo bat, baina nahiko haterra izan naiz berritxarakekin. A ber, eta dutzi esplikatzen, Eta erraten dizut, badut diskografia guzia itxin, eta egon ez mila kontzertuan taola. Haterra izateko modu xele horre bada hori, Bai, eske da haterra igual por llevar la contraria, baina eske hori asuntua. Jode, ematen du, ez bazizu gustatzen berritxarak, ez zaizula gustatzen euskal rock and rolla bateko modun. Eta jode, nidu ditzen zait, badu bere meritoa, eta ez dut eusken duar, baina jode, beraiek bezain bertzen merito bauten, ez dut aramar mila talde, baina talde pila bat badirela, eta izan direla urteotan. Eta horren pixka joditzen dit, mundu guzia, joatea, berritxaraken kontzertu atera diskoak erostera, eta ez ikustea, jo que se, botatzen konitun mila talde, hola, gazte etxerogoak edo nizarrakit. Hori. Eta hortaz, ez nuke kenduko, gustatuko litzateke ikustea soziade bat, euskal soziade bat, berritxarak ezpaitzateke existitu. Baina, karo, naiz inkapazarateko ez dut nahi berritxarak existitza eta kendu diskografia osoa, ez dakiten pintzen den. Bai, ulertzea. Ikustea, eta jendik zea itxuko zun, ez? Espazen existitu berritxarak, zea itxuko zun. Ba, segurazki aterako beste talderen bat espazio hori okupatuko lukeena, eta... Bai, eske badire taldik espazio hori dutena gatibu bat edo zea maiz bat edo... Baina dute beste espazio txikiago bat. Claro. Eta izan du da, hain monstruoso, fenomen hori, berritxarrakena, gaur egun bihurtu naizela
pues hori, bueno, ez haterra ulertzea, baino bai, joder. Ulertu behar, Eta, ulertu behar. bai, eta honistan da, joder, talde honek badu berri txarrak kutsu bat. Egia da, Euskal Herrin existitzen dela hori. Hombre, normala. Talde haunitze bautela kutsu hori. Normala, Baina ez. egia ere bai, berri txarrak ukitu ditula horren bertze, bueno, ez da dakit horren bertze, baina garai batean ziren heavy gero nu metalero gero hardcore Stoner, bai. eta azkenean popero joder, ja edozen gauzak sonatzen aldizula berri txarrak ere bai, ez? Osea, nik eman nahi diot buelta argumentu horri influentziana, joder. Nik egiten dut riff bat Deftonsen kutsu bat izataldun riff bat eta norbatei sonatzaldea berri txarrak. Joder, baina ez da igual nik nahi gabe berri txarrak ere sonatzen dutela, baizik eta berari sonatzen dela berri txarrak. Ez dakit, hain ez liatzen eta ez da ententzuna mierda, baina... Ez bai, hain gulertzen. Inda dinosaurio sobera hundia. Eta hori eramate aldut bertze niveletara. Gaur egun guain dela gutxi Metallicak aten diskokin izan den revuelua iruditzen zait ez dula ni pies ni cabeza. Ez dut eramar dela disko txar bat, baina haitu nun bi aldiz eta non ez dut berriz ere haituko bizi guztian. Sin más. Ez dakit. Da naiz pixkot antidinosaurios eta jode, fenomeno bat iten derikan sobera hundia, ja jendik entzuten du pues por la marea, más que por jode hau dago guai. Eta gero baita, nik uste hor baita dagoela, eta berri txarraken kasuan, eta hau laugarren atal hipotetiko horren barruan sartzen daik pixkat, baina azkenean, berri txarrakek bigarren, hirugarren diskoakin eman zian pelotazoa eta gero, gazteako zirkuito horretan, bere garaian Euskadi gaztea gono hendi, baina gazteako zirkuito horretan, eta ja diskografika gorrekin, eta bar, ja, hor, klaro, hasi guanean esango dugu simbiosi hori, gero eta hundiago, einuan gauza, eta azkenean... Bai, baina por lo que sea, eta insisto ez dut meriturik kendu hartzea, eta gustatzen zaizkite, baina por lo que sea bertze taldo batzuekin ez da pasatzen hori. Claro. Egiten da elurrezko bola hori horrelakoa, baina ja hortikan aurrera segitzen du bajatzen eta ez da hundiagoa egiten. Bakoitzak egin du elur bola hundiagoa, baina berri txarraga zoan gero eta hundiagoa, eta bukatu delako. Eta igual baita arrazoietako bat hori gertatzeko da euki duen bilakaera estilistiko guztia, hau da, igual azkeneko giro popero hori izan da aukera bat, edo izan da aukera konstiente bat jende gehiagoren gana iristeko, eta gori korka hor bizu pasekielako ongi, tipok egindu haitz ongi. Eta azukaran duzuna, giro horietan hartzen ditu belaunaldi berrik, eta azkenin 50 urte ditunak eta oraino gehi ditunak aditu izan dut aldea, eta egin dituzte gauzak haitz ongi. Baina, joder, batzuk aditzen dute hori eta deus gehiago. Eta ez dut berri txarrekan erraten dut orokorrin horrelako talden gatikan akaparatzen dutenak ez dakit, estena edo jendin belarriak akaparatzen dituztenak. Ulertzea. Orduan, erantzun errexan izan zen erratea Rosalia kenduko nukela, baina berak ere bere meritua izan du eta argumentu berdin erabiltzako nun. Estilo horretan, seguro Rosalia dela la hostia, baina horrelako pila baiela ere bai, seguro nago. Baina nola medio guztiak tartzen dituzten eta boka ere bai eskau da la hostia, eta naizta zuri igual ez horremetze gustatu, jendik erraten du dela la hostia, eta orduan zuri ja pistonpia gustatzen zaizu. Zaitu la hostia. Bai, eta hori, elur bola egiten dira erota hondiak, eta ja, tamaino batek aurrera, ja niri, Ados. Bueno, behintzat lortu diat nahinean kaldera erantzun morboso hori, biharko klipean jartzeko. Eta, goia, amabia dituk. Zeiari barrezu bain, berritxarraken heiterra da. Ezabatuko luke, bueno, ez ikusiko. Bai, hori da. Ikusiko jazte azki zer moztuko jazte, baina bai, irutu zitek hor ire arrazonamentua badukala zentua. Ez emla ez tekela, era hori erantzun dugu, baina arrazoi potente batekin atzetik eta ulertzen diat. Nahi berritxarrak asko gustatzen zaidea, baina ulertzen diat ire... Bai, eta nire bai, eta errandutena gauzak aitzongi egin dituzte, eta jode,
baire bizpairu disko igual ez txuztenak ez sobera ditu eta ez zaizkitan gustatzen, baino erran dituzke erdia baino gehiago diskografiakuk mamatu ditut kiston pila eta direla la hostia, osea, gauza diren bat dala. Baino, jode, gero badu bere alde hori pixkot me repele, sin más. Alde korporatiboa edo igual. Bai, ere bai. Bai, bueno, a ver, sin más. Komentatu dut hori, zera, bueno, nire zirkuluan nahiko disentetan atetzen den tema delakoz, eta, baina, bueno, hori aplikatza aldut talde pila baten doko. Ados. Bueno, hemen utziko diagu, baina eskatuko dut azken gauza bat, eta gitarra hartzea eta zerbait jotzea. Eta nik gainetik improvisatuko jat, eta horrekin itxiko diagu. Beste aparte...